Gaurkoan, sarreran aurreratu dugun moduan, Oskia Ugarterekin egoteko aukera dugu. Kolaboratzailea da, Ugarte Zentrotik etorri da, zuzendaria da, ezagutzen duzue, eta Ugarte Zentroan egiteko dauden ekimenak, ekintzak eta bar aurkeztuko ditu. Arratsaldeon, Oskia. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi, bai. Oraingoan bai deialdi batzuk eta tailerrak eta ekartzen ditugu, hola zuek ezagutzeko eta ikuslek ezagutzeko. Bai. Deialdi batzuk. Bai, konkretuan kasu honetan badugu ireki berri dugu komisariotzaren inguruko ikerketak egiteko deialdia. Hau zabaldu genuen baita iaz urrian edo irailean, uste dut irailean atera genuela, eta ideia da, komisariotza edo artearen kritikaren inguruan ikerketak egiten dituzten ikerlariei aukera ematea, hilabete batez, bertako bat eta kanpoko bat elkarrekin lan egiteko, bai. Erabaki hartu dugu orain ateratzea, pentsatzen dugu modu honetan urte osoa dugula aurretik eta ikus dezakegu noiz bi pertsona horiek elkartzen aldiren hobeto, bai? Aukeratzen baldin badute abuztua izan dadila, baina pixka bat haiek erabakitzeko. Eta zer egingo da edo zeintzuk dira helburua? Bueno, helburua da bertan komisariotza eta kritika artistikoaren inguruko lanak bultzatzea edo. Ikusi dugu hemen utxune handia dagoela alor horretan eta gure helburua da kanpoko norbaitekin elkartzerakoan bertako ikertzaileak pixka bat dinamika berriak edo dinamika interesgarriagoak sortzea edo. Eta orduan artistei zuzendutako deialdia? Ikertzailei barkatu. Iaz izan genituen bi komisaria, bata gainera artista da, Arantza Santesteban, bestea Irene Amut da, Bartzelonako komisaria bat, ikertzailea, eta haien artean oso harreman polita sortu zen, eta baina bai publikoa oso zabala da, ikertzaileak edo kritikan eta komisariotzan interesa duen edo norrentzako. Eta gai konkretu bat ikertzen da edo beraiek? Hori irekia da, bai, haiek egiten dituzten ikerketen artean edo haien hildoa jarraitzeko modu bat da besterik ez, bai, edo proposamen bat, bai. Eta irekita dago dagoeneko? Bai, irekita dago, datak zutongi gogoratzen, baina martxoan zehar irekia egongo da deialdia. Gure web orrialdean informazio guztia, dago informazio konkretuagoa begiratu nahi badute, eta eskatzen diren dokumentuen artean, ikerketa horren proposamen bat, egitea. Baldintzekin eta dena? Hori da, bai, hori da. Eta, behin apuntatzen direnean, gero hartzen diren arte edo zenbat denbora pasatzen da? Bai, normalean 10 egunetan edo igual gutxiago, baina hori da jasotzen ditugun proposamenen arabera. Proposamen asko jaso baldin baditugu, kostatzen zaigu pixka bat gehiago erabaki hartzea segurazki, baina 10 egunetan normalean erabaki hartuta dago eta publikoa egiten dugu erabaki hori, bai. Eta ikerketa egiteko zenbat denbora? Hilabete bat, 2 hilabete, bai, diru kopurua murriztua da hori, bai, badago 2.000 euro honorarioen kontzeptu horretan, eta, pentsatzen dugu hilabete terdian ikerketa hori edo aurrera atera daitekela. Oso interesgarria da kasu honetan, datorren urtera begira, eskatzen diegu baita, datorren urteko programazioan parte hartu alduten edo proposamen bat egiteko. Irene Amut eta Arantza Santestebanen kasuetan, biek proposatu dizkigute aurten egiteko ekintzak, eta adibidez Arantzak antolatu du mintegi bat ekainaren batean eta bian, ikusezinak diren irudien inguruan, oso gauza berezia izango da, eta Irene Amutek oraindik datak ez ditugu jarri, baina baita artea erakusteko moduen inguruko baita segurazki mintegia edo hitzaldi batzuk antolatzen ari ditu. Interesgarria, bai. Eta tailerrak ere dituzu? Baita, beste deialdiak ere, ze oraindik ez dugu atera laguntzen deialdia ez dugu oraindik atera, iaz ere Ugarte Zentroan atera zen lehenago gobernuak ateratzen zituen arte plastiko eta ikusekoen produkziorako deialdi bat, produkzio horiek laguntzeko deialdi bat. Iaz Ugarte Zentroan atera zen, aurten ere Ugarte Zentrotik aterako da, eta Nafarroko gobernuko kultur departamentuarekin elkarlanean egiten dugun deialdia da.
Honen helburua proiektu artistikoak sustatzea da. Uharten dagoen momentutik bitan banatu ziren diru laguntzak, alde batetik produkziora edo ekoizpenera, eta bestetik artistek liburu bat edo haien lanak erakusteko baliagarri izan daiteken publikazio bat ateratzeko ere diru laguntza, bai, eskaintzen dugu. Orduan, bueno, bi modalidade horiek daude, oraindik ez dugu deialdi atera, baino berehala izango da, eta animatzen ari gara interesa duen edonork iazko oinarriak begiratzeko. Ja, web orrialdean hor daude, gure web orrialdean hor daude oinarri horiek, eta animatzen dugu ja begiratzea, eta materiala prestatzen hasi nahi badute, ze aurki aterako dira. Arte plastikoa eta ikusentzunezkoak. Bai, hori da. Eta ikusentzunezkoak bideoarte edo dokumentalak? Ez, bideoartea, bai. Ze gero badago filmeak eta zinemagintza lanak sustatzeko beste laguntza batzuk ateratzen ditu gobernuak. Gure kasuan da bideoartea. Bai. Eta orduan esan duzu, pasaren urtetik hau bigarren edizioa dela edo? Hori da, bai, lehenago gobernuak ekintza kulturaleko departamentutik ateratzen zituen, baina iaz hartu zen erabakia uharte zentrotik bideratzeko laguntza hauek. Zergatik, bueno, kasu hontan, nik uste dut arrazoi handiena dela uharte zentroaren bitartez egiten den guztia honorarioak eraman aldituela. Gobernuak ez zuen modu honik honorario batzuk ordaintzeko, eta artisten lana ez da bakarrik produkzioa edo materialak ordaintzea, baizik eta badago gero ere haien orduak eta ordaintzeko hori eskubide hori onartua dago, baino ez zegoen modu honik, gobernuak ateratzen baldin baditu. Orduan, uharte zentrotik bideratu dira, modu honetan honorario horiek ordaindu aldira, gainera lanerako espazio bat eskaintzen da baita uharten, guk ditukun baliabide guztiak, orain ja laborategiak ditugu bideorako edo baita enpresioak egiteko, ploterra edo, behar dituzten material horiek uharten baldin badaude, haien eskura daude, eta baita haien proiektuei jarraipen bat emateko aukera, bai? Gu saiatzen gara, proiektu horiek ez bukatzea 2019an, baizik eta jarraibide bat izatea, bai? Gainera, ere ikusentzunezkoekin, orain hemen jaialdi bat egongo da Iruñan, punto de vista, edo ikuspuntu jaialdia, eta ere kolaboratzen ari zarete, ez? Bai, hori da, badugu baita tailer bat punto de vistarekin, eta ari dira lanean hasi ziren aurreko asteburuan, aste osoan ari dira sortutako materiala errebelatzen, ze Super 8an grabatu dute, eta asteburuan montaketa egingo dute. Oso tailer berezia da, ze Super 8arekin lan egiteko aukerak ez dira asko, eta oso estatu batuetatik etorri den bikote bat, oso prestatua, laborategi oso batekin, kamerekin, eta teknika oso ongi menperatzen dutenak. Han egin den proiektu bat hemen errepikatzeko? Ez, beraiek egite dutena da, lan egiten ari dira, uste dut 20 pertsona inguru daudela, tailerrean, eta 20 pertsona horiei ematen diete aukera grabatzeko, errebelatzeko, eta elkarrekin ekoizpen bat sortzeko. Da, sorkuntza edo, elkarrekin bideo sorkuntza bat egiteko aukera. Eta, deialdi gehiago horrekin? Baita badugu, tailerrentzako deialdiak, baina badugu alde batetik moldekin lan egiteko tailer bat, oso aukera polita da, ze teknika hau irakasleen artean oso eskaera handia dauka, eta, aukera eman diegu irakasleei gehien bat moldeen tailer hau egiteko. Irakasleei esaten dut, kapekin elkarlanean egiten dugun zerbaita, eta printzipioz irakaslei zuzendua dago. Edonor apuntatu daiteke, baino lehentasuna irakasleek izango dute. Eta gero badugu beste deialdi bat, oso berezia dena guretzat, tailer batean parte hartzeko, artistek parte hartzeko, XYZ deitzen da tailerra, eta proposamen hau, nupen ematen den ingenieritza, ongi esaten dudan, ingenieritza informatikoaren master bat badago, eta irakasle batek
luzatu digu aukera bat, elkarrekin lan egiteko artistek eta ingenieria hauek. Gaur egun artistek teknologia berria nahiko erabiltzen dituzte, eta orduan, ideia da batak besteak ezagutzea eta 9 saio ezberdinetan lan egitea batak besteen zalantzak pixka bat azaltzen, edo aztertzen, edo laguntzen, tresna berriak sortzen, eta azkenean berezia izango dela nik uste dut. Teknologiarekin ere arte modu ezberdin asko sortu dira. Hori da, teknika berri hauek noski mundu artistikoan ere edo ekoizpen artistikoan sartu dira, eta bai oso bereziak direnez, oso teknika bereziak direnez laguntza behar da beti, eta ingeniarian eta artisten arteko elkarlana sustatzea oso beharrezkoa da. Hemen Iruñan badago kolektibo oso berezi bat, Teknotrakitana deitzen direnak, 2 urtero elkarretaratze batzuk sustatzen dituztenak, iaz Uharte Zentroan izan ziren, nik uste dut betidanik egin izan dituztela, baina iaz bai han izan zirela Uharte Zentroan, eta han baita ingeniari, artista eta teknologia berrien inguruan dauden pertsona guztien elkarretaratzea planteatzen da, baina gehien bat hori arte eta teknologien arteko eta informatikaren arteko lotura hori. Eta aurreko deialdia aipatu duzunean, KPko irakaslei zuzendutakoa, zertan datza? Tailer bat da, moldeen tailer bat da Javier Murillorekin. Javier Murillok planteatzen duena da, nola esaten da, disekzioa, animalien disekzioaren alternatiba bat planteatzen du. Berak egiten ditu animalien moldeak, edo irudikapenak, eta irudikapenak egiten ditu, eta horiek sortzeko moldeak egiten ditu. Orduan, molde ezberdinak egiten aditua denez, irakasleei transmitituko die nola moldeekin lan egin, klaseetan. Azkenean alor guztiak ukitzen ditu arteak. Bai, noski, arteak gaur egun gehien bat hartzen ditu ez bakarrik kontzeptualki, baizik baita ekoizpen alorrean hartzen ditu gaur egun dauden baliabide guztiak, eta orduan bere ganatzerakoan hor elkarlanak sortzea oso erraza da, eta oso beharrezkoa. Eta ze gehiago, tailer gehiago? Ez, ja bukatzeko habitazion dugu, espazio horretan beti erakusgai dugu zerbait, 7 astero aldatzen da, eta uste dut joan den asteburuan, hasi zela, habitazion 7 deitzen diogun hau, 7 artista ezberdin daude hor erakusten dute haien prozesuak, nolakoak izan diren, ze kasu honetan daukagu iaz, laguntzen programa horretan irabazle edo sortatu ziren 7 proiektuak. Eta orduan, 7 astez egongo dira, haien lana erakusten Uharte Zentroko espazio honetan, habitazioen espazioan. Publikoari irekia dago ostirala arratsaldetan, larunbata goizez eta igande goizez. Eta planteatzen dena espazio honetan beti da prozesu baten erakusketa, ez bukaerako obrarena, baizik eta prozesu hori nolakoa den edo prozesu horretan dauden fase ezberdinak edo momentu horiek erakustea, ez? Uste dugulako artea eta publikoa elkartzeko modu honena delako. Ze ez duzu bukaerako lan arraro bat ikusten, ez duzu ulertzen, baizik eta asteburu ezberdinetan hurbiltzen baldin bazara uhartetan ikusi alduzu prozesu hori, ez? Nola aldatu zijoa. Kasu gehienetan, beste kasutan artista batzuk erabaki dute zerbait estatikoa uztea, oso prozesuala baino estatikoa, baino beste askok erabakitzen dute aldaketak ematea, eta orduan ikusten alda lan hori. Orduan jendea joaten denean, han artistak daude lan egiten edo obra duen garapena ikusi daiteke? Posible da, artistakan egotea, kasu batzuetan han egon dira, hainbat kasuetan Irati Gorostiti edo, Oinarara beste habitazion bat izan genuela, hor 3 artista bat eta antropologo bat eta beste irakasle bat elkartu ziren, eta orduan horiek bai adibidez joaten zirela, egunero, 7 astez, egunero egon ziren joaten, hori artisten arabera. Bestelaz, garapen hori ikusteko, agian joaten baldin bazara egun batean, obra modu batez ikusten da, eta gero hurrengo egunean beste... Materialak gehitu edo kendu edo disposizio aldatu edo artistak uste duena beharrezkoa dela,
haren prozesua ezagutzeko, ze artistek jasotzen duten pixka bat guk proposatzen dieguna da, hemen publikoa etorriko da, eta haiek ezagutu nahi dutena da, zuek egiten duzuen lana, zuen prozesua nolakoa den, edo nola lortu duzue, edo nola izan den ikerketa hau egitea, edo pixka bat hori, eta materialen bidez, haiek erabilitako materialen bidez, baita obren bidez, erakusten dute. Eta hau ez da zuen lehenengo gela edo habitazion? Ez dakit zenbagarrena izango den, zenbakiak kendu dizkiegu, esatu dugulako errazago dela habitazion espazioa ezagutzea eta jazta, eta hasi ginen 2016aren azaroan. Azaroan hasi ginen, bai, eta joan den urtean 5 astero aldatzen zen, aurten erabakio dugu 7 astero izatea, prozesua pixka bat gehiago luzatzeko, eta baita formatu hau oso aldakorra da, ez dugu, normalean ez da hau gertatzen, zu prozesu batera hurbildu alizatea, ikusle bezala, orduan erakusketa egiteko modu hauek planteatzen ari garenez, ikasten ari gara bidean ere. Orduan, oso esperimentala da guztia, bai artistek planteatzen dutena, baina baita gu egiten dugun lana. Eta artistak beti berdinak dira edo aldatzen dijoaz? Aldatzen dira, bai. 7 astero aldatzen da proiektua. Eta guk saiatzen garena da, ez artista bateko bakarrik parte hartzea, baizik eta elkartzea, 1, 2, 3, modu horretan ikusten aldira haien arteko sinergiak nolakoak diren baita, eta ez bakarrik haien prozesu bat, konteksturik gabekoa, baizik eta batzutan beste pertsona bat baldin baduzu lanean ondoan puntua ematen dizu, pixka bat dena lurra hartzeko, ez? Eragiten dute orduan obrek? Harremanek gainera, guretzako oso interesgarriak dira harremanak eta komunitate artistikoan sortzen diren harremanak bultzatzea, eta orduan baita gustatzen zaigu, sortzea, elkartzea. Eta parte hartzeko artista bezala, ere deialdiak ateratzen dira webgunen edo nola funtzionatzen du? Kasu honetan habitazionen gonbidapena guk egiten dugu, komisariatza guk eramaten dugu zentrotik, zuzendaritzatik konkretuki. Eta publikoaren aldetik zen nolako erantzuna ikusten duzuen? Kostatuko da, ez da formatu erraza, ez da formatu ezaguna, kasu batzutan igual arrotzegia. Orduan guk planteatzen duguna da hilabetero, ekintza bat dago, akanpada izenekoa, eta akanpada honetan egiten dena da hezitzaile artistiko batekin planteatzen du nola hurbildu prozesu horretara. Normalean gainera hezitzaile hauek artistak dira baita, orduan ekoizpen artistikoa ezagutzen duten nolakoa den. Planteatzen dutena beti izaten da bisitaldi gidatua eta tailerraren arteko zerbait. Ez da tailerra bat, ez zara joaten zikintzera, baino ez da ez zoaz entzutera. Parte hartzea, sustatzea, klabea da guretzat. Orduan, planteamendua beti hori da, oso praktikoa, baina ez da tailer bat. Hori hilabetean behin gertatzen da. Akanpada deitzen da, eta beti egun berean aperitifak duzu uharten baita. Orduan, hurbiltzen zara habitazionera, egiten duzu hurbilpen praktiko hori, baina baita gero azkeneko orduan, goizeko azkeneko orduan, egin daiteke baita elkarretaratze bat artista batekin, modu oso lasaian, beti ateratzen dugu zerbait hartzeko eta artista batek planteamendu bat egiten digu. Eta joaten den jendea, azkenean profil batekoak dira edo denetatik? Denetarik, bai. Oso anitza, bai, jende igual helduagoa, baina baita familiak, gehien bat familiak etortzen dira asteburutan kanpaldietara eta aperitifakera etortzen dira familiak asko, bai. Ni ere familiarekin joaten naiz. Eta ere, artera agerturatzeko edo ulertzen hasteko ere oso ekimen ona, ez, azkenean? Bai, gainera oso erraza da, oso hurbilpen lasaia eta beti guk esaten diogu hola modu distendido batean edo ez, eta ez da ofiziala, ez da forzatua, ez da akademikoa. Ez zoaz ikusle izatera, baizik eta parte hartzera eta zerbaiten gana hurbiltzera, ez? Orduan, polita da, artisten dako ere oso polita da, ze feedbacka ere jasotzen dute. Eta hau orain dela aste bat hasi zen? Habitazion hau bai, eta egongo da, data izango da, martxoak 25 arte. Gero hasiko da beste bat, beti asteburu guztietan ikusteko zerbait badago habitazionen, etengabe.
bai, hori da. Eta tailerrei dagokienez, ez dakit aipatu ditugun datak? Bai, tailerrak, bai, alde batetik Javier Murilloena barkatu moldei buruzko tailer hau martxoan zehar astelen eta asteartetan izango da, 5ean hasita eta 21 arte, eta bestea XYZ esan dugun hori ingenieritza masterra eta informatika masterra eta artistak elkartzen dituen horrek martxoaren 9an hasten da eta ostiralero uste dut 8 edo 9 saio izango direla. Hori da. Eta apuntatzeko nola... Izen emateko beti gure web orrialdearen bidez, beti. Hor web orrialdean izango dituzue, Zetasun guztiak. Bai, hori da, zetasun guztiak, bai. Ba, primeran, orduan ongi ez, lanpetutak, baina pozik. Bai, gauzak ateratzen dira, eta jendea hurbiltzen hasi da. Guretzako oso lan zaila izan dena hasieratik da jendeak ulertzea zer den ekoizpen zentro bat, ez? Hemen ez dugu, tradizioz ez dugu izan, eta ez ekoizpen artistiko hemen Nafarroan ez da gehiegi landu, orduan gauza berria da, eta horretan bai kostatzen zaigula, ez? Jendeak ulertzea, ikusten uharten gertatzen ari dena orain, ez da horren beste erakusketa toki bat publiko pasiboa doana, baizik eta lanerako toki bat da. Ez da museo bat. Ez, museo bat, gainera museoak beti bilduma bat izan behar dute, eta guk ez dugu bildumarik. Ez da erakusketarako espazio bat, baizik eta bizitza artistikoa edo komunitate artistikoa elkartzeko toki bat. Eta Nafarroan komunitate artistiko handi aldago? Bueno, egia esan oso ahula ikusi dugu, oso ahulduta. Normala da hemen ez daude aukerarik. Formatzeko ez, bizitzeko ez, eta orduan, gure lana uste dugu hortik joan behar dela ez, aukerak ematea, artistei hemen bizitzera geratu ahal izateko. Bai. Eta, gehien bat ari garena, esfortzu ematen dugu profesionalizatzen artista hauek, bai formakuntzaren bidez eta baita lanerako egoera bat ahalbidetzen edo hori da diru laguntzekin eta erresidentziekin eta formakuntza oso garrantzitsua iruditzen zaigu eta hemendik aurrera lanean egongo gara bai asko formakuntza horretan, ez? Nafarroan ez dago hezkuntza... Bai, unibertsitatean ez dago unibertsitatean, baina ez dago aukerarik, ez dago master bat ere. Orduan, pixka bat horretan lanean egongo gara datorren urteetan. Ba, beharrezkoa den zerbait. Bai, oso. Ba, eskerrik asko oskia etortzeagatik. Zuei, eskerrik asko. Eta ikusiko dugu elkar. Bai, hori da. Hemendik hilabete bat ere du. Bai, eskerrik asko.